Iban Zalduaren ipuina, izenburua Orban gabe. Esnatu naizenean, esnatzean, burutik pasatu zaidan lehenengo pentsamentua hau izan da. Dena garbi-garbi utzi behar diat. Orban gabe, dena garbi-garbi, Orban gabe. Nire aurrean, eremu lau bat, infinitoraino, zabaltzen dena, ezagutzen ez dudan material gorrizka batekoa. Eta aurrera egiten, hasi naiz, poliki-poliki, kontu handiz, ezarrez. Kontu edo arreta ipinezkero, zuloak eta etenak nabaritu egitezke amaierari gabeko lautadan. Baina zuloak txiki-txikiak dira. Eta etenak, nahiko regularrak, kuadrikula bat osatzen dutenak, fin-finak dira. Ia ez dira nabaritzen. Zuloak eta etenak, baina askoz ere nabarmenagoa da bertako zikinkeria. Nire aurretik, esate baterako, metro gutxitara, Far Westeko pelikuletan ikusi ohi diren bola, hoietako bat pasatu da, itzulika, poliki-poliki. Eta haren atzetik joateko, bateko barne bulkada bat, sentitu dut. Baina neure buruari eutsi diot, eta kieto gelditu naiz. Non nagoen eta zer gertatu zaidan, jakin behar dut, lehenik eta behin. Oroitzen, saiatu naiz. Baina iragan hurbila laino batek estalita bezala dakuzat. Mireia, gogoratzen dut, nire emaztea. Etxe berrira etorri ginenean, harrituta etxeko tresneria modernoarekin, etxeko robota esate baterako, hainbeste nahaski, ore eta pure minutu gutxitan egiteko kriston kapazitatea daukan, mini zurgagailu automatikoa, lana bere kabuz egiten duen robot aspiragailu txikia, eta batez ere horma osoa okupatzen duen telebista, konputagailu, pantalla, zeinetatik eraikin osoko domotika kontrolatu baita. Benetan harrituta zegoen. Baina, hori aspaldian gertatu zen, hain dela hilabete asko. Hirira etorri berritan, kontratatu ninduen unibertsitatean lanean hasi, baino lehenago. Metro batzuk egin ditut aurrera, zerrez, ezer ikusten, ikuspegia berdina da. Hemen hauts galdua, hautsa, gerozta gehiago, gerozta trinkoagoa da, hori bai. Askagarria egiten zait, zikinkeria, inoiz baino gehiago. Hauts guzti hau garbitzeko gogoa beharra sentitu dut. Baina neure buruari utzi diot, ez da nire kontua. Listo. Hor, aurrean, urrunean, zutabe moduko bat, ikusten da. Eskumaldean, zuria, horma txuri bat izan daiteke, eta eskerraldean ezerrez, ilun, beltz, ez dakit, kilometro batera edo urrun, 2 kilometro agian. Basamortuko beste bola batzuk pasatu dira nire aurretik. Eta berriro ere, haien atzetik joateko barneko bulkada bat sentitu dut. Baina neure buruari eutzi diot. Basamortu esan dut, baina hau berez ez da basamortu bat, ez baitago ondarrik, ez lurra, arrizkoa da, harri gorria, martitzen notenago. Ez dauka zintzurik, kendu, ez da posible. Ez da referentzia punturik ez, eta zutabe hartarantz, abiatu naiz, korrika, berehala heldu naiz, enuen uste hain harin mugitzeko kapaza izango nintzenik. Berehala inguru honetan zabor pilo bat dagoela konturatu naiz, urdurik, baina ez diok harmonik egin. Zutabe hau zer den, eta iluntasun honen bestaldean zer dagoen jakin behar dut lehenik eta
batean, abizen bat etorri zait gogora. Arrese. Gertatzen zaidan guztiaren errua dauka arresek. Bai, ziur nago, ez dakiz zergaitik. Baina nor da arrese? Aurpegi bat ikusten dut, bibote bat, irribarre sardoniko bat, gogoratu beharra daukat. Ze arraio gertatzen zait. Tira, zutabea altua da, ez da ikusten non bukatzen den. Eta egurrezkoa da, egur landua, zabarki bada ere. Eskumaldean, hor pareta bat dauka, pareta txuria, zabala, distiratsua, eta eskerrean iluntasuna. Eskerrean, hor urrunean, beste zutabe bat dago. Hemen, nire aurrean daukagaren berdina. Eta zutabe bien artean, marra bat, muga bat. Eta mugaren beste aldean, iluntasuna, orain hurbiltzean, argituz joan dena. Beste lautada bat dago. Baina ezberdina da, hau ez da gorrizka, hau marroia arrea. Eta egitura ere ezberdina dauka, ez da harria, egurrezkoa da, aritzezkoa. Eta orduan konturatu naiz. Gure etxeko korridorea, aritzezkoa, jakina. Eta atzean utzi dudana, sukaldeko grez gorrizka jakina, nin neok aukeratu nuen, Mireiarekin batera, etxe berriko erreforma egin genuen. Eta tupustean dena etorri zait burura. Emaztea, Koldo Arrese, kontzientzia txipa, eta non nagoen, eta zer egin didaten konturatu naiz horrorearekin. Emaztea, nire fakultateko kolaboratzaile Koldo Arresearekin enredatuta dago. Jakina, etxean aurkitu berri ditut egoera raro, konprometitu batean. Aurkitu berri esan dut, lotan egon naiz, agian orduak paseak dira horrezkerostik, baita egunak ere. Jakina, nik nire susmoak neuzkan, Gauza hauen normalak izaten dira komunitate universitario txiki hauetan. Lapur madarikatuak. Koldo Arrese lapur madarikatua, bai. Koldo Arresek betidanik lapurtu nahi zidan dire asmakuntza. Bai, ados, kalkulo guztien gauzatze teknikoaren ardura berarena zen, bai, horretarako aukeratu nuen laguntzaile, ikertzaile nagusi bezala. Baina teoria osoa nik neuk formulatu nuen, nik neuk bizitza erdiko lana. Eta orain morroi honek berarentzat nahi du meritu osoa. Emaztearen laguntzarekin, jakina. Horregatik aurkitu ditut biak, etxeko laborategian prototipoa manejatzen. Kabroiak. Kontzientzia txipa, hori da kontua, kontzientzia txipa, makinei, robotei, kontzientzia zelan erantzi. Horra, erronka eta arazoa. Horren arte egin diren froga guztiek porrot egin dute. Jakina. Benetako adimena ezin da inolaz ere garatu silizio soiletik abiatuta. Inteligentziak, gure galaxiaren txoko honetan behintzat, karbonoa eduki du beti oinarri. Karbonoa, beste bide barra asmatu beharra zegoen. Bide ezberdin bat, bigarren bide bat. Informatikak, bere kabuz inteligentzia sortzeko, benetako adimena sortzeko gauza ez bazen, zergatik ez egin alrebiz. Zergatik ez adimen hori, benetako giza adimen hori makinari transferitu.
Benetako gizaki baten inteligentzia, ezaguerak eta jakina kontzientzia bera ere burmuinetik atera eta txip bioniko batean kontzentratu. Horra nire azken 20 urtetako lan teorikoaren zioa. Eta azken hilabeteotako lan praktikoa. Horretarako kontratatu ninduen unibertsitateak, eta horretarako eskaini zidaten Arrese eta bere taldearen laguntza. Naiz eta, segurtasun eta konfidialtasun arrazoiengatik lanaren zatirik importanteenak nire etxeko laborategian egin. Esperimentuak, hain badakit, esperimentuak arrakasta izan du. Enuen uste prototipo hain aurratuta zegoenik. Askotan, egina neukan txantxa Arreserekin. Aurreneko kontzientzia txipa, etxeko aspiragailu robotarekin probatu beharko genikek. Eta berak barre egiten zuen. Kabroia. Ezin ukatu ironiarako zena daukala. Arrese kabroia lakoa. Esperimentuak arrakasta eduki du, nire kalterako. Ni bihurtu bai naiz esperimentuaren subjektua. Nire gorpua disekzio mailaren gainean imaginatzen dut. Burezurra irekita eta koloretako kable andana ateratzen burmuina neukan txulotik. Egoera, ondo baino hobeto dakit. Ez dauka, atzera biderik. Mantxa bat hurbiltzen ari da. Mantxa gorri puntadun. Akina, Mireiaren zapata takoidun gorriek izan behar dute. Argi eta gar. Eta hien ondoan, gero eta hurbilago. Bai, Arreseren zapatilla kutreen, marraski kutrea. Hor daute biak, jakina, ziur nago orain makurtuko dira, beren obra mirenstera. Beren aurpegiak nik beti bakartzat dudan mikrokamarara hurbilduko dituzte, eta egingo didate, kaixo zen moduz. Agian probatxoren bat jarriko didate, ziurtatzeko ni bertan nagoela, nire kontzientzia osoarekin. Ez die satisfazio hori emango, ez, enaute hemen barruan sumatuko, ez da pentsatu, orain bai, makila honen jatorrizko programaren aginduei men egingo diet, orain bai, lurzuroa garbi, orban gabe usteko zuzen aginduak beteko ditut, txintxo, eta horrela kabroia hauek, nire kontzientziaren arrastorik ere ez dute sumatuko, aspiragailu txiki honen barruan, bai, naute aurkituko nire kontzientziaren arrastorik txikiena ere ez, porrot egin dutela sinestarazuko diet. Beraz, sukalderantz atzera egin eta lurzorua garbitzeari ekin diot. Baldosa guztiak, banan, sistematikoki, automatikoki, mekanikoki, zurratzen. Dena garbi utzi behar diat, orban gabe, dena garbi, orban gabe, kabroiak, dena garbi, orban gabe. Orban gabe, Iban Zalduarena. Ondo ibili. Aupa zuek.